Uste nungan gelditu ginala korrikara enteratzeko. Eta nondik no haiteko asmoa dakazu? Ba, behintzat da ginatik... Esertaio bai. Nuzten garezutik agaztitzen. Ez. Zepiul horrekin. Bueno, ba ez. Gau, patxi, geatu gea, beste gauza bateako. Hora! Euskaraldiko... klaro... Bani uste nuen justu kontrako azala gelditu ginela, korrikaiteko. Segi. Ez, hau irakurri, bardeu? Ba, irakurri, ba? A ver. En fin, a ver, nik handi izan irakurriko, bale? Vale. Korrikan, hau bizi eta belerri prest jokamoldeak hartzera deitzen du usurko eskaladia batzordeak ikusi. Ahora, zapata guzti. Iazko abenduaren 3an, eman genion amaiera Euskaraldia. 11 egun Euskaraz ariketa sozialari. Orduan ezagutu genituen hau bizi eta belarri prest jokamoldeak. Horien bidez, norbanakoen hizkuntza ohitura aldaketak sustatu genuen. Usurbildarazko batu ginen ekimenera, eta gure eguneroko hizkuntza harremanak lantzen aritu ginen. Orain, 21. korrika dator usurbilia. Esperientzia errepikatzeko, testu inguru paregabea eskaintzen dugu honek. Izan ere, korrikaren aurtengo leloari eta helburuarekin bat egiten du Euskaraldia. Klika aukeratu dute lelo. Eta jarrera aldatzea jarri dute helburu. Alegia, Euskararen alde, klika egitea. Hoxe ba, horrek esan edo, iazko abenduak 3an izan zaba Euskaraldiaren amaierako egun hortan, baina 11 eguneko ariketa hau izan zaba, hau bizita belarri prosten txapak erabilitaz bakoitzak ze eginkizun hartu den duen ba. Otu, horren. Bai, ba, oain, korrika gara jene aukera erradana eta txapak jantzi eta berriz ebai, ba, joera horiek hartzeko aukera aprobetxatu behar da, hola? Baina, a ber, korrikaiteko eta itzeiteko, zozate gara da. Ba, inork ez dizu haintzen korrikara itzen mateiteko, Izu bakarrik egitezo. Ni enterate garetu bet. Bai? Ba, musika jarriko dut. Oi bai ona.